antonimoak zirean. Antonimoak dira, sinonimoan antonimoak. Adibide gura, zurixa baltza, bai, ez, usainona eta ik. Eta honi, etxeko lanotxo batzuk bialduko zuet, fankalera eta topau adibide gixeu, antonimoanak. Etxeko lan ugari gaurkoan. Politika antagonikoa dela diote batzuek. Herriko mugimendu politikoak aztertzera joango naiz beraz. Gu gaituk sozialismoa gehi bat, tio. Ez que esto entendila. Flipauta ba. Gehi bat baldin bazaigu, gehi bi. Ez, gu gaituk, hoi dana gehi komunismoa. Ba guk, gaine independentzia. Ba ez dirudi hain desberdinak direnik. Noiz hasiko ziren eztabaida hutsal honekin? Geldio, zetan abin hemen. Ikse egiten do gure lurretan. Esaten dok gure lurretan. Handik ona gure lurretu. Flipauta hau. Handik horraino gureatu. Bai, flipauta hau dikoa. Hau guria do. Bila jarraitu beharko dut. Eztabaidagarria den beste gai garrantzitsu baten bila joango naiz. Janaria. Ea atzeko hartaburu pare honek zer dioen. Tortilla kipulia xauk? Kipulia xauk? Nila etxo haula. I flipauta hau, se jota hona xauk? Zegongo kona tortilla kipuliekin. I tontua aiz? Tontua izango aiz. Bai, bale. Ba, ona xauk. Behitu, eza hostat. Egun guztia antonimoan atzetik ibili, eta ez dut guztiz kontrakoak diren bi gauza aurkitu. Etxeko lanak egitea nahi baditut, bila jarraitu beharko dut.